Irakasleen unibertsitate eskolako laugarren mailako ikasleak ikateatuta daude euskera minorrean. Atzo poster formatoan aurkeztu genituen gure ekarpenak elkarlan proiektuetan, eta hauek dira gutxi gora bera ikasleon proposamena. Posible ote da idazten ikastea arkatzik bat ere erabili gabe? Hau da, egin genuen galdera bat, eta pentsatzen jarri ginen, ea tabletak erabilditzak egun aurrezkuntzan, arkatzik erabili gabe idazten eta irakurtzen ikasteko. Hau da, lantaldearen ekarpena. Gure egileak, Lide, Iraia eta Leire, eta hainbat azterketaren ostean eta hainbat proba egin ondoren, pixkat pentsatuta disgrafiaz, nola informatu, nola ze abantaiak ditun, hausnarketa kritiko bat egin ondoren, hainbat proposamen egingo dute proiektu honetarako. Gure beste kezka bada nola sustatu irakurtzaletasuna. Eta horretarako pentsatu genuen liburu kontalariak proiektuari hainbat ekarpen egitea. Hemen lantalde desberdinak zeudenez, proiektua posterrak erabili ditugu, proiektuak alderatzeko eta ikusteko zein izan den proiektu bakoitzaren ekarpen berezia eta ze puntu komun dituzten. Esaterako, hemen daukagu Antxon eta Periko ipuinaren kontaketaren ideia. Eta orduan, hemen bereziki Maider eta Maialenek proposamen bat egin digute ipuin formatuan. Arbun ilustratu bat sortu dute, edozein aurrek begiratzeko edo disfrutatzeko. Kasu honetan, irakurri zank proiektuan, irakurtzaletasuna sustatzeko bideo bat sortuko dute, gehien bat bai nagusiak, gurasoak, ere pentsatzen jartzeko irakurtzaletasuna garrantzitsua dela eta gainera naiz eta aurrak irakurtzen jakin, konpartitu egin behar direla irakurtze momentuak etxean ere. Eta orduan, beren proposamena izango da zehatz-mehatz, bideo bat sortzea irakurtzaletasun hori bultzatzeko familian. Proiektu honen kasuan, gehien bat hartuko dira ideia batzuk, gai batzuk, eta horrekin batera, hausnarketa bat egin da irakurtzeko prozesuei buruz. Eta orduan, planteatzen dutena da, ez dela erresa, ipuinak aurrei kontatzea, jakin egin behar dela kontatzen ere, ez dagoela modurik ziurtatzeko benetan disfrutatu edo aurrek gozatu edo ikasi duten ipuin horrekin, eta egia da, neurri batean bideograbazioak egiten baditugu hauzenki irakurtzeaz, ez dela eroso izaten kamera baten aurrean hitz egitea. Eta IKT-ekin lan egiten dugunean, kontu hauek ere antzakotzat hartu behar ditu. Beste proiektu honetan ere, etxeko irakurtzaletasuna pentsatu da, hori iruditzen zaigulako gako dela, ez soilik klasean egiten dana, baitere etxeko irakurtzaletasun hori sustatzea. Lan honetan autoreak Mikel Aiora, Idoia, Leire eta Eneritz dira, eta gehien bat landu nahi izan dute etxean irakurtzea zer den, nola irakurri, ze iradokizun dauden, eta nola sustatu irakurtzaletasuna gurasoen eta baita ere tutoreen artean. Horren aurrean, liburutegiaren gaia hartu dute. Beste arlo bat, gure moldaketa proposatu duguna, da gaztelaniaz mira dentro de tik, emozioak eta ikateak, eta kasonetan logoa ere prestatu dute, oso logo dotorea, eta galdera da, nola landu beldurra eta lotxa aurren artean lehen hezkuntzan ikateen laguntzaz? Lotxa zer den,
lotxagabe izatea zer den, ikateak lotxagabeak izatea, horretaz aitzaki bat izan da proiektua honetaz hausnartzeko, kasu honetan Josunean eta Elaiaren artean egin duten hausnarketa bat izan da, eta emaitza gisa proposamen zehatzak egin dituzte, batez ere giro ona sortzeko jolasak, elkarrizketak, inkestak, eta horrela poliki-poliki aurrekin lotxa landuko dute eta lotxaren zentzua, balioa. Eta, proiektu honen bitartez ikusi dugu lotxa guretzat ere batzuetan muga bat izan daitekela, baina oso gai interesgarria. Hemen daukagu beste proposamen bat, gai beraren inguruan, Amaia, Oier, Maili, Agurtzane eta Naiararen artean egin dutena, hau gehien bat 5 eta 7 urte bitarteko aurrekin lotxa lantzeko, lotxa gainditzea, pixka bat horrekin lotutako jarduerak pentsatzea. Eta orduan jarduera hauen bitartez, pentsatu da ze garrantzitsua den eskoletan gai hauek ere aipatzea eta honetaz hitz egitea, lotxa izatea normala delako. Azkenik, emozioak proiekturako egindako beste lan bat haur nagusiagoekin lantzeko modukoa da beldur sozialen ingurukoa. Kasu honetan, Egileak, Unai eta Aizea izan dira, eta euren kezka da nola gainditu aurrek eta aur gazteak edo gazte nerabezarora hurbiltzen hasi diren aurrek ze kezka dituzten baztertuak izatekoak edo bakarrik geratzekoak edo. Eta orduan gai horren inguruan nola landu, gelako gatazkak nola jorratu eta tankera horretako proposamen interesgarriak egin dituzte. Azkenik, proiektu bat daukagu nahiko zabala sarean, irratigintza sustatzeko, eta gure plana da eskolak animatzea irratiak sarean konektatzeko eta saretzeko. Orduan, hemen kasu honetan proposamena da zer proposatu edo nola landu irratia edo irratigintza eskolan, gaur egungo testuingurua kontuan hartuta eta hizkuntzen didaktikari begira. 2 proposamen izan ditugu albisteak lantzeaz, eta orduan talde honen kasuan beren proposamena izan da gehien bat albisteak nola egituratzen diren eta ze atal dauden, ze forma daukaten eta bar. Emaitza nagusia izango da albistegi bat osatzea eskolan. Eta planteamendu metodologikoa izan da bere ekarpen interesgarriena. Talde honek ere landu ditu albisteak desberdintasun batekin. Kasu honetan ahozkotasuna izango da bereziki arreta eskatuko duena. Eta orduan alderatuko dituzte albisteak emateko moduak, pentsatuko dute eta entrenatu edo probatuko dute ze ahoskera motarekin eta ze pausa, tonalidade daukan ahotsak albisteak ematen direnean irrati mota desberdinetan, eta amaiera bezala albiste bat asmatuko dute eta albiste horren grabazioa egingo dute intonazio hori simulatuz edo imitatuz. Kasu honetan posterra ikusten duzuen bezala irrati bat da. Hemen dakagun beste irratigintzarako beste proposamen bada Eskual FM. Proiektua berez lehenengo zatian, irakasgaiaren lehen zatian abiatu zen, oso proiektu deigarria da eta egingarria eskoletan, eta berez helburua da musika taldei buruz, euskal musika taldeak pixkat arakatzea, ikuspegi kulturala dauka eta baita ere abestia kantatzea eta horren bitartez ikastea. Baina funtsean euskal musikari buruzko irratsaio bat egitea, sortzea eta konektatzea izango da talde honen proposamena. Eta azkenik, hemen daukagun azken posterra, baita ere irratigintzari lotutakoa da, Jon, Ane eta Nekaneren proposamena, eta kasu honetan elkarrizketa da gaia. Eta pertsona famatuei edo elkarrizketak egin behar baldin baditugu, oso garrantzitsua da pentsatzea
ze planteamendu metodologikoa izango duen, ze helburuz beteko diran, egingo diran elkarrizketak, eta ikusten duzuen bezala, neurri handi batean, ideia da metodologiaz pentsatzea gai honen inguruan. Eta ematea beste buelta bat, eta beste enfoke komunikatiboa indartzea irrati egintzan aritzen geranean. Horrela, eskolako irratiak indartu nahi ditugu, eta beren ikaskuntza balioa azpimarratu. Hemen proiekturen bat falta da, eta hau da, gutxo gora bera, gure irakasgaia. Gure irakasgaiaren izena da hizkuntza eta ikateak, hizkuntza eta teknologiaren erabilera, eta hizkuntza eta teknologiak jorratzeko lehenik eta behin identitate digitalaren inguruko hausnarketa egin dugu, eta pentsatu dugu nola proposatzen diren elkarlan proiektuak eskoletan. Ikusteko, ez dela zaila, baina erresa ere ez dela proposatzea beste eskola bati proiektu bat egitea batera eta nola kudeatu. Irakasgaiaren bigarren zatian hainbat arlo jorratu dugu. Alde batetik bideojoko gintza eta bideojoko gintzako narratiba eta pertsonajen sortzeak nola balio dezakeen hizkuntzak ikasteko. Hizkuntza ingenieritzaren ikuspegi ere landu dugu isa taldekoen bisitari esker, eta ikusi dugu nola sor daitezkeen ariketak automatikoki ingenieritza honen bitartez. Landu dugu neurri, baita ere, tabletak eta arbel digitalak, arbel elektronikoak zemasede egin dezakegun, pixkat uste dugulako hortik joango direla ikateak datozen urteotan. Material gintzaz ere hainbat aipu egin dugu, eta material gintzaren arloan gehien bat proiektu irikiak eta baita ere aplikazioak izan dira gure ikuspegia. Eta azkenik Maialen Garmendia EUkids Online proiektuko ikertzaile nagusia etorri da, gurekin hitz egitera.